Irujo kontseilariak Nafarroako senderismo aplikazioa eta bide berdeen digitalizazioa aurkeztu ditu Fitur 2022an. Bi tresna teknologiko horiek foru komunitatean turismo sektorearen digitalizazioaren aurrerapen handienaren adibide dira. Sostenibilidad, la verdad que es la palabra clave, digamos, que hemos traído a esta edición de Fitur. Mikel Irujo garapen ekonomiko eta enpresarieleko kontseilariak Nafarroko Fitur 2022ko estandean aurkeztu ditu Nafarroko senderismo aplikazioa eta erkidegoko bide berdeen digitalizazioa. Bi tresna horiek foru komunitatean ezarritako teknologi berriak dira. Sektore turistikoaren digitalizazioaren aurrerapen handiaren adibideak alegia. Aplikazioak natura gozatzeko 60 bidexka baino gehiagorekin kontatuz, hauek deskargatzeko aukera ematen du estaldura urriko eremu orotan eskuratzeko modua izateko. Nafarroko bide berdeen digitalizazioak bideak modu virtualean zeharkatzea ahalbidetzen du. Kontseilariak esan du, Nafarroko turismoaren plan estrategikoak 2018-2025 landa natura funtsezko segmentuen artean jasotzen duela. Zentzu horretan, Nafarroan landatarra jarduera jasangarrien plan onartu berria zikloturismo proiektua sustatzera dator. 2.200.000 euroko aurrekontu batekin, Next Generation Fundsen laguntza tarteko azpimarratu du Irujok. Nafarroan barna doaz Europari dagozkien bideak, kasu Eurobelo eta Donejoak bidea bere ibilbide ezberdinekin, 5 bidexka berde eta bizikleta eremu ezberdinak ere barne hartuz. 4.000 kilometro baino gehiagoko bidexka ziklagarri eta guzti. Digitalizazioak erantzi du kontseilariak urras bat gehiago suposatzen du Nafarroko bide berden sustapen turistikoa modernizatzerakoan eta zalantzarik gabe berrikuntza bada modu virtualean paseatzeko eta etxetik atera gabe begirada bat botatzeko. 100.000 argazki baino gehiago eta 360 graduko 20 baliabide turistiko barne izanik. Kontseilariaren esku hartzea bukatzerakoan ospatu da destino eta eremu naturalak Nafarroko iparretik hegoaldera mahai ingurua eta bertaratu dira Reyes Pérez de Pipaon Bakedanoko kontseiloren izenean Gorka Azpiroz Lekunberriko udaleko alkatea. Udalerri hau saritu berria du munduko turismo erakundeak, mundu mailan turismoko herri onena bezala. Sergio Bilaba Eder Partzuergotik, San Martin Unxeko Javier Leoz eta Silvia Azpilkueta Iruñako udalatik. Mahai inguruan aipatu da zeinen garrantzitsuena den turismo eremu naturalen zaintzarekin bateratzea turismoaren zeregin erabakigarri, despopulazioaren aurkako borrokan eta turismo inklusibo izateko ekintzak garatzearen garrantzia. Jarraian gastronomia, persona, produktuak eta ingurunearen arteko lotura bezala, mahai ingurua ospatu da bertan partaide izanik Nacho Gomara Iruñako Berduarte jatetxekoa, Raul Ripa Aiegiko bodegas Kuaderna Bia, Gunekoa Mirian Otxotorena, Axuri Beltzeko ordezkaria, Artzaina eta Ardigazta artisauaren ekoizlea.